Enrique aipatu duzunez, kontatu ikuzu apurtxo bat Enriqueren bizitza, ezta? Bai, Enrique, batez behartzen dau Donostian klabe da berarentzako Koldo Mitxelena ezagutzen du, fakultadian bertan, edo ezagutzen du, nolabait ezagutzen du, ez dakit Moreno familiaren bitartez, gero nire anaia jarraitu zituen ikasketak Salamankan, eta han zegoen Koldo Mitxelena irakasle moduen, ez dakit katedratikoa zen, gero bere doktoretza eta bera zuzendu zuen. Eta Enrique Donostia doia 78an eta 79ko udaberrian detenitu egiten dute mugan, Hendaiako mugan. Aurkitzen dute bere autoan garai hartako egi aitzina edo egi askatasunaren propaganda, atxilatu egiten dute, eramaten dute Donostiako komisaldegira, han egoten da bizpahiru egun, eta Martutenera sartzen dute. Martutenera egoten da 2 hilabete, eta askatu egiten dabe karguekin. Eta hurrengo urtean, 1970an, epaitu egiten dute Madrideko top delakoan, eta 4 urteko zigorra ipintzen diote. Sartzen dute kartzelan, lehenengo Gasteizeko kartzelan gaur ja existitzen, gaur Korte Ingles dagoen lekuen zegoen, kartzela zaharra, eta bera eta kartzela zaharrean dauden presuek inauguratzen dute Langaraizko kartzela. Eta Langaraizko kartzelan betetzen ditu 2 urteko zigorra, eta gero askatasun provisionala ematen diote, eta aski gelditzen da. Komisaldegian detenitu zutenean, tratu txarrak esan zituen? Bai, berak esan zigunez, tratu txarrak jasan behar izan zituen, ez zuen aipamen handirik egin. Nik orain konsultatu dut, bere Andrea izan zanarekin, bere garai hartan bere Andre Gaia zana, Txari Santiago, eta bai, beti aipatu da, tratu txarrak jasan izan zituen, garai hartan detenitu guztiek jasatzen zituzten moduen. Esan nahi dut, bera ez dago aipatu sekulan tortura hitza, baina tratu txarrak bai. Baduzu baita ere beste pasadizo bat, edo beste datu bat oso importante, ezta? Nanklarseko apaizaren... Bai. Anaia, kartzelan egoteaz gain, jasan behar izan zuen beste akoso bat, beste zigor bat, ez? Garai hartan zegoen oso apaiz frankista kartzelan, Don Fidel, Langaraizeko parroko zena, kasualitatetik gero kontatuko dutzuet zelan ezagutu nuenik bebai, eta nire anaia Langaraizeko kartzelan, Gasteizeko kartzelan eta Langaraizeko kartzelan antolatu zituen bai idazten ikasteko eta bai irakurtzeko nolabait talde bat. Ezekinari idazten eta irakasten zion, eta gero liburuen bitartez irakur zaletasuna bultzatzen zuen kartzela barruen. Eta apaiz horrek momentu batean leporatu zion gaztiekin harremanetan zegoela, nolabait, holako akusazio bat hori airean izten, eta horrekin gertatu zena nire koñata enteratu zen Gasteizeko preso gazte baten familiaren bitartez, enteratu zen ze gauzak esaten zituen apaiz horrek, eta orduan nire ama eta nire garai hartan Andre Gaia zana, Txari Santiago, gero Enriqueren Andria izan zana, joan ziren igande batean Langaraizeko mesa nagusira.
eta justo apaiza elizatik urtetzen zela, joan ziren beraren gana, esan ez, gu gara, gazteleraz, somos la madre y la novia de Enrique Kenner. Y usted anda diciendo esto, usted es un sinvergüenza y tal. Eta, hori jendearen aurrian, Mesan egon zirenek entzun zuten hori. Eta hori izan zen. Gero nik egon nintzen kasualidadez, 1979an egon nintzen 4 urte euskerazko irakasle moduen Langraizeko eskolan. Generalissimo Franco eskola ditzen zana sartu nintzenean, eta gero zorionez ni itxi eta izena aldatu ginen eta ipini genion Jose Miguel Barandiaran ikastetxea. Hor, bebai, ematen zituen erlijio klaseak Don Fidelek. Berak bazekien zein nor nintzen ni, eta nik banekien zein zan bera. Egia esan oso berba gitxi egin genuen elkar, eta irakasle guztiek nire gandik hartu zuten Enriqueren inguruko informazioa.